fitoplanktona edo mikroalgak zer diren erakutsiko dizuegu txoko honetan. Eta besteak beste, ba, gure ikerketa taldean dauden hainbat proiektu erakutsiko dizkizuegu. Ba, alde batetik, diputazioaren programen barne, ba, alga toksikoen kontrola eta nola egite dugun, araztegi efektua edo algen ekoizpena janari edo beste erabilera batzuetarako. Naiz eta mikroalgetaz hitz egingo dugun gehien bat, gure taldean bada makroalgekin edo alga hundiekin lan egite duen pertsona bat. Beraz, hoien inguruan ere hitz egingo dizugu.